Txaldeon, danoi, eta ongi etorri danok. Antiguoko 2022 urteko pelota txapelketaren aurkezpenera. Aurten gainea, aurkezpenaz gainera, barrene bat ere izango da, nobedade bezala, eta aurkezpen honen ondoren izango da, barrene hau, oso politia izango dela ziur gaude, eta, bueno, gero gainea, sari bat egongo da baita ere, pilotari irabazlearentzat. Bueno, aurten 74. edizioa izango da, beste urte bat, hemen antolaketa lanetan ibilia hilabete batzu eta aiatu da 74. txapelketa edizio hau. Pilota munduan oso txapelketa berezia da, garrantzitsua, antiguon urtero antolatzen den txapelketa hau, eta aurten ere hala izango da ziur. Hau da, antiguoko auzotarrentzat asko maite dute txapelketa hau, eta baita ere pelota munduarentzat ere txapelketa esaten duten bezala garrantzitsua. Este torneo es un torneo muy querido por los antiguotarras, por este barrio y también por el mundo de la pelota. Eta, bueno, esaten den bezala auzotar asko hurbiltzen da, urtero, aurten ere, ziur auzotar asko hurbilduko dela, eta horrek ere noski berezigo egiten du txapelketa hau, jende asko oten dalako. Bueno, espero dugu, giro oso politia egongo dela, deseamos y seguro, estamos convencidos de que habrá un ambiente fenomenal en el frontón durante las próximas semanas. Eta, bueno, guain ja, antiguoko pelotazaleok elkartearen presidenteakin pasako izuet, hau da, antiguoko pelotazaleok elkartea da, antiguoko txapelketa antolatzen duna. Beraz, aurrera, Jesus Mari. Arratsaldeon lagunok, mila esker ematen dizuet gure aurkezpenera etortzeagatik. Bai zuei, pelotariei, bai gure sponsorei eta pelotazale guztiei. Un saludo especial también para el alcalde de la ciudad, Eneko Goya, que tiene la amabilidad de acompañarnos en esta presentación y que con ello nos demuestra el cariño que tiene a nuestro torneo y a nuestro barrio. También quiero tener un recuerdo hacia nuestro compañero José Mario Termin, alma mater de la confección de las revistas y también de la retransmisión televisiva de nuestro torneo. En estos momentos seguro que le gustaría mucho estar con nosotros aquí, pero se encuentra recuperándose en un hospital zaragozano a donde le llevaron las asistencias sanitarias cuando se encontró indispuesto en las alturas del Pirineo aragonés. Esperamos poder seguir contando con él en breve por su valiosa colaboración. Vayamos ahora con el torneo. Voy a ser muy breve y tengo que ser necesariamente porque con respecto a este torneo no hay muchas novedades, por lo menos en cuanto a formato se refiere, ¿no? Confiamos que el próximo año, en que celebraremos el 75 torneo, podamos ya organizar una competición con un formato ya de mayor porte. Bien, pues empecemos con la vertiente femenina, diciendo que las 4 pelotarias partirán a nivel de semifinales los días 30 y 31 de agosto. En el lado masculino tenemos las 2 categorías conocidas de los últimos años, promesas y primera. En cada una de ellas figuran 6 parejas que se han dividido en 2 grupos de 3 parejas cada uno. Jugarán como el año pasado una liguilla y se clasificarán para las semifinales las 2 primeras parejas de cada grupo. El torneo va a dar comienzo el día 9, es decir, hoy el 8. Se jugará los martes y miércoles, siendo su inicio a las 7 de la tarde. Las semifinales, sin embargo, que tendrán lugar los días 30 y 31 de agosto, tendrán el comienzo a las 6:30 de la tarde, dado que se incorporan las chicas con su torneo. Las finales van a tener lugar un sábado por la mañana a las 11, el día concreto de 3 de septiembre. Bien, como en los últimos años, todos los partidos van a ser retransmitidos en directo por streaming. Y estos en líneas generales
lo que se puede decir sobre el torneo, que vamos a dar comienzo la próxima semana. A mí no me queda más que animaros a vosotros los pelotaris a que juguéis nuestro torneo con ilusión, que cuando os mováis por el frontón lo hagáis divirtiéndoos. Yo creo que el deporte es sustancialmente un juego y en consecuencia hay que jugar, y jugar implica diversión. Estáis haciendo lo que os gusta, pues divertiros, pasadlo bien. El público seguro que os lo agradecerá. Besterik ez, besarka handi bat danetzako. Bueno, mila esker Jesus Mari. Eta, txapelketak antolatzeko pertsona asko dira beharrezkoak, antolatzaileak, pilotariak, baina noski baita erakundeak ere, bai publikoak eta baita ere pribatuak. Erakunde publikoen artean, urtero Donostiako udalaren laguntza izaten dugu, eta baita urten ere. Eta gaur gurekin egon nahi izan du aurkezpenean Donostiako alkatea den Eneko Goiak. Beraz, berari emango diotitza Donostiako alkatea den Eneko Goiari. Eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Neri benetan atsegina izaten zait Antiguako pilota txapelketaren aurkezpen ekitaldian parte hartu ahal izatea, eta gaurkoan ere horrela da. Eta hitz gutxi batzuk esan nahiko nituzke, bakarrik eskertzeko hau posible egiten dezuten guztion lana. Txapelketa honek 74 edizio izatea ez da gauza makala, horrek lana eskatzen du, eta hor, Antiguako pilota zaleok egiten dezuten dana, benetan eskertu egin behar dut, posible egin dezutelako txapelketa hau hain denbora luzean gure artean izatea. Eta esker horrekin batera, azpimarratu ere bai, horrek duen garrantzia, pilotaren afizio hori mantentzearen alde egiten dezuten lan horregaitik, eta hemen etorkizunean izango ditugun pilotari apartak, gaur pilotariak direnak, baino beste maila batetara seguro iritsiko direnak, aukera hau daukate dako. Antes comentaba, antes de iniciar la presentación, que no recuerdo en qué año fue, pero no hace mucho, uno de los que estaba entre los pelotaris participantes era un tal Unai Daso, que entonces era un gran desconocido, y bueno, yo creo que en él podéis ver lo que en el futuro también seréis vosotros y vosotras. Beraz, zorionak horregaitik. Eta azkenik, berri txiki bat, datorren urtea, urte garrantzitsua da, 75. edizioa ospatzeko aukera izango degudako, eta horrek merezi du ere txapelketa jokatzen den frontoia behar den moduan izatea, eta gure asmoa da udadetxearen aldetik urrian hasita grada aldatzea, eta datorren urteko txapelketara begira grada berriarekin 75. edizio hori ospatu ahal izatea. Nire aldetik besterik ez, eskerrik asko berriro guztioi. Eskerrik asko Eneko Goia, Donostiako alkatea. Bueno, lehen komentatu duten bezala, pertsona eta erakunde publikoak eta pribatuak egiten dute posible, Antiguoko pelota txapelketa urtero. Erakunde pribatuak ere ezinbestekoak dira noski torneo aurrera ateratzeko, eta oso eskertuta gaude aurten ere gurekin egon nahi izan duten babesle guztiekin, guztiekin. Guztien aportazioa oso garrantzitsua baita txapelketa hau aurrera ateratzeko. Eta Antiguako pilota txapelketaren babesle nagusiena Ogiberri da, eta Iñaki Elortzari emango diot hitza Ogiberri dena izenean hitz batzuk emateko, beraz aurrera Iñaki. Bueno, arratsalde on da, eskerrik asko gonbiteagatik. 74 edizioak noski atzera jotzen bali badugu, ikusirik ez daukate orain urte askotako txapelketak eta gaur egungoak. Lehen esan duzue, erakundeek batez ere instituzioek asko lagundu dute, orain laguntzen dute, baina orain urte gutxira arte enpresa pribatuen laguntza oso txikia zen.
Gizarte aldatu eginda eta kilolean pelotan bereziki aldaketa hori asko somatu da. Lehen instituzionaldetik, kutxaren aldetik asko jasotzen zen, orain gutxiago jasotzen da, eta ate joka ibili behar izan dugu. Eta ate joka egin artean eskartzekoa da, Javier Altuna eta Ogiberri talde osoa. Ze orain, ez dakit zenbat urte izango diren, 12-14 urte oso gaizki egin pasatzen, orain era bai, diruz ez gabiltza soberen antigon, diruz gaizki gemiltzan, eta Javier Altuna Ogiberrin gara joan, eta berehala esan zigun, kontatu nerekin, kontatu Ogiberrirekin. Orduan kontatu, segi kontatzen, eta gaur arte Antigoko pelota txapelketak eskerrik onena adierazi behar dio Ogiberriri eta Javier Altunari. Berez, hemen egon behar zuen Javierrek edo Ogiberriko norbaitek ezin izan dute etorri, normalean Jose Mari Oterminek egiten zuen Ogiberriren lekukotza, eta hortarako Javier Altuna nagusiak idatzitako gutun bat irakurtzen zuen, gaur Ogiberrikorik ez dago, Jose Mari ez dago, neri ez dagokit, baina, nire partez eta nik Antigoko pilotazaleken partez eskerri zintzuena Ogiberriri, hor duzue lekukotza bereien izenarekin logoa zuen kanpisetetan, txapazpiko publizitate ere behina da, laguntzaile guztiei eskerrak, eta bereziki Ogiberriri eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñaki Lorza. Bueno, eta aurten nobedade bat sartuko dugu Antigoko txapelketan. Nobedade bat, eskupilotan, ez dakit noiz baiten emandan, uste dezetz, baina, gu nobedade bezala sartuko dugu, final erditatik aurrera. Hau da, partidu guztik, 22 izango die, neskena 18, banakako dalako, baina, ligaskan bai izango da 22, baina finalerditan berezitasun bat izango du. Hau da, bi tantugatik irabazi beharko du irabazleak, finalerditan. Hau da, 21 eginezkero, 23 izango da. 22 eginezkero, 24, eta 25ko topearekin. 25ko topearekin. Beraz, 25 baino gehiago inork ezingo du irabazi. Ligaskan ez dugu sartu, ligaskan puntu guztik beharrezko dielako, kontatu iten duelako, baino finalerditan hola izango da. Comentada en euskera que este año como novedad, todos los partidos normalmente suelen ser a 22, pero este año, en el de las chicas será 18, porque juegan individual dentro de toda la cancha, pero en la liguilla sí que jugarán todos a 22 y en semifinales habrá que ganar con una diferencia de 2 tantos, es decir, si hacen 21 iguales será 23, 22 iguales será a 24 y con un tope de 25 tantos. Entonces, es una novedad que no creo que se haya dado nunca a la pelota, no lo sé, pero lo metemos como novedad desde luego aquí en el Antiguo. Jakin dezazuen. Eta horrekin nahi duguna da, pixkat espektakulua ere bai, beste toke bat eman espektakuloai, ikusiko dugu politia edo ez dan, gure ustez politia izan daiken zerbait da, como decía en euskera, le queremos dar al espectáculo un toque, nosotros creyendo que le puede dar algo, un extra al espectáculo, y espero que así sea, y vamos a valorarlo este año, ¿vale? Eta bukatzeko, aurkezpenarekin bukatzeko, bi gauza, lehen Jesus Marik esan du, YouTubetik emitituko die partidu guztik, gaur ere aurkezpena YouTubeen bitartez eskaintzen nahi gea, eta barrenea ere YouTubeen bitartez eskainituko zuzenen. Como comentaba, se emitirán todos los partidos por streaming, todos los festivales, y también hoy estamos emitiendo en directo tanto la presentación como luego lo que haremos, el barrene, ¿vale? En Antiguako Pilotazaleok, si entráis en YouTube en Antiguako Pilotazaleok, ahí podréis seguir en directo todos los partidos. Eta, zorte hon, aurtengo edizioko pilotari guztiei, eta irabaz dezatela onenek, hori da nahi duguna, espektakuloa, eta dana onenek irabaztea, dana emango zuela ziur gaude, eta hoxen gu gozatzeko prest. Eta, ja aurkezpenarekin bukatu deu, orain bai barrenea egingo deu, hau ere berezitasun gisa, barrenea da zerbait tradizio handia daukena eskupilotan, hemen barrenea deitzen da, beste baten txoko, beste baten txokatxe, beste baten kalerantza, izen asko dauzka, baina, hemen barrene deitzen da, eta horregatik barrene izena. Como decía, tiene mucha tradición el barrene en la pelota, en algunos lugares se llama choco, en otros chocache, en otros kalerantza, el otro, lo que sea, pero hoy harán todos los
pelotaris pues jugaran este Barrene. Vale? Bueno, gaur 22 pilotarik hartuko dute parte, 28-tik, batzuk lesionauta daudelako, eskuko minak eta abar, beraz, 22 pilotari jokatuko duenez, bi taldetan ingo dugu, bi talde egongo dira. Talde zozketa egingo dugu orain, ze A taldea eta B taldea jokatuko du, eta talde bakoitzeko lehenengo bi sailkatuek, azkeneko fasea jokatuko du lauren artean. Vale? Lauren artean azkeneko fasea jokatuko du. Bueno, nola hasiko da Barrenea, bakoitzak bi bizitza izango ditu, horretarako pilotari bakoitzak pulsera badauka eskumuturrean, eta pulsera horrek nahi du esan, bakoitzak bi bizitza dituela. Behin bizitza galdutakoan, pulsera hori kubo batera bota beharko dute, eta behaien bizitzarekin gatuko die, bigarren bizitza horrekin, eta hori ere galdu ezkero, kalera. Eta hori izango da Barrene bat, A taldeko Barrenea eta B taldekoarekin berdina. 11 baten, 11 besten, eta esan duten bezala, azkeneko fase horretan 4 pilotari parte hartuko dute, eta 4 pilotari horietan, biek bi bizitzarekin hasiko die, eta bi bizitza batekin. Nola talde bakoitzan lehenengoa geratu den A taldean eta bai B taldean lehenengo geratu diren pilotariak bi bizitzarekin hasiko du bigarren fasea, eta bigarren geratu direnak bizitza batekin hasiko du bigarren fase hori. Eta bat izango da garaia, pelotari bat, 22-tik, eta horrek La Perla eta lasoterapiako zirkuito bat eta La Perlako bazkari bat bi pertsonentzat irabaziko du. Hori izango da oparia. Vale? Osea que, bueno, zozketakin hasiko da. Vale, pelotarik banaka jun ateatzen, adibidez, hemendik, zu, hasi mesedez, Miriam. Eta zenbaki bat hartu, etorri mesedez. Vale, Miriam Arraizak, zenbaki bat arte da mesedez hor. Menos de 15. Amalau baino, amalau arte. 22. Eta bi. Bera, Miriam Arraiza, B taldean jokatuko du. Urrengoa mesedez, Amaia Aldai. Amaia Aldai, zenbakia, mesedez. 20, B taldean jokatuko du baita ere. Hirugarren pelotaria edozein, pasa mesedez. Arkaiz Gabirondo. 19, B taldera baita ere, Arkaiz Gabirondo. Urrengoa, Xoel Laskoz. Amaika A taldean jokatuko du, lehenengo taldean jokatuko du. Vale. Mikel Aranbarri. 18, B taldean. Eskarrik asko, venga, jun ateatzen, venga, torri. Julen Alberdi, atea zenbakia mesedez. Prestu rengoa. 21, B taldean, Julen Alberdi. Unai Amiano. 16, B taldean, baita ere. Dana gehiengoa B taldera dijo orain. Jonan Peñalver. 24, Bera. Jonan Peñalver. Arkaiz Eskuza. 10, Grupo A. Ugaitz Amundarain, barkatu. 5, Grupo A. Ugaitz Amundarain, Eki Irribarria oraingo on. Sei, A taldea. Eneko Beloki. 17, B taldea. Eneko, B taldea. Unax Landa. A taldera.
Ekain Lizeaga. A taldera. Beñata Pezetxea. 15 B taldera. Aingeru de la Fuente. Aingeru de la Fuente B taldera. Josu Igoa. Josu Igoa bat A taldera. Imanol Odriozola A taldera. 8 A taldera. Hau. Antxona Pezetxea. B taldera, 23. Ander Murua. A taldera. Unai Mata. A taldera, Unai Mata ere bai. Eta Irurita. Josu Irurita A taldera ere bai. Zu, aurrez? Zu zer zera? Vale, hau jaso ingo deu ja, eta A taldeko, bueno, ja, berotzeko, eman berotzeko A taldekoei, berotzeko pelotak, Zulaikaren pelota mistorekin jokatuko ez du, Adioztu jarrizuk? Bueno, txoin. Komeni bat imazaizu? Vale, perfecto.
No, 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 no. Bueno, gogoratu, hau ata. Gogoratu, hau A taldea izango da. Gogoratu, bi talde izango direla. A taldea eta B taldea, bale? Hemen 11 pilotari jokatuko duen. Bakoitza gogoratu pulsera badaukala, eskumuturrean. Recordad que todo el mundo tiene una pulsera, todos los pelotaris tienen una pulsera en el brazo, en la muñeca. Y eso quiere decir que tienen 2 vidas, ¿vale? Cuando alguno falle una pelota, tiene que echar la pulsera al bidón rojo. Bidoi gorrira bota behar dute pulsera. Vale, zozketa ingo deu. Aber zeinek atea behar duen. Etorri mesedez, ume bat etorri dadila, eta zenbaki bat ateratzeko. Bosta. Zeinek itoko zaio bosta lehen. Listo. Ugaitza mundarainek ateako du sakea. Beak ateako du sakea, eta ja hasiko da ja, txapelketa. Barrenea.
Lauterdiaren barruan jokatu beharko dute. Bostetik sakea eta 3 pasatu beharko du. Horatu, bizitza dituela bakoitzak. 2 vidas tiene cada uno. Bueno, bizitza bat gutxiago Josu Igoarentzat pultsera bota beharko du balde gorrira, kubo gorrira. Eta tantoa egin duenak atera beharko du, tantoa egin duenak. Beraz, Ugaitza Mundarain. Epaileak erabakiko du orain, zeinen artean, zeintzuk inbarko duen taldea edo zer. Joel Azkozek egin du tantoa, beraz beak ateako du. Andermuruak bizitza bat gutxiago, beraz, pulsera kendu beharko du, pulsera Andermuruak bidoi gorrira. Unai Matak bizitza bat gutxiago, baita ere bidoi gorrira bota beharko du bere pulsera. Arkaitz Eskuzak atera du sakea, beak egin baitu tantua. Joel Azkozek bizitza galdu du, beraz pulsera gabe geratzen da, eta bizitza batekin. Eta tantua Ugaitza Mundarainek egin duenez, berak aterako du, sakea, gogoratu, 5-etik 3 atera beharko du. Luze, Arkaitz Eskuzak luze, gogoratu Lauterdiaren barruan dala, beraz Arkaitz Eskuzak bizitza bat gutxiago. Ekain Lizeagak atera du sakea. Eta Imanol Odriozolak bera pelota hori, beraz pulsera gabe geratzen da, beraz bera ere, Imanol Odriozola ere, bizitza batekin geratzen da. Bueno, Andermuruak bigarren bizitza galdu du, beraz, kanporatua geratzen da.
Josu Iruritak bera bota du pelota hori, beraz, pulsera ere kanpora eta bizitza batekin geratzen da baita ere. Joel Azkozen tantoa. Eta Josu Irurita eta Unai Mataren artean talde bat osatuko dute. Josu Iruritaren tantoa, Unai Matak ezin zion jo, talde berdinean zegolako. Beraz, Ugaitza Mundarainek galdu du tantua. Josu Iruritak bera. Beraz, kanporatua geratzen da Josu Irurita. Epaiak ez du garbi ikusten zeinek eman behar zion pelotari, beraz, Eskuzak eta Amundarainek taldea osatzen dute. Ugaitza Mundarainek tantua, Eki Ribarriak galdu egin du bizitza. Imanol Odriozolak bera. Geratzen da. Kanporatua geratzen da Imanol Odriozola. 6 besterik ez dira geratzen, talde honetan. Arkaitz Eskuzak eman dio, sakeatea du. Ugaitza Mundarainek tanto, eta Eki Ribarria eta Unai Mataren artean, ez dakigu epaiak ez daki ziur zeinek jo behar zion pelotari, beraz, taldea osatuko dute.
pertsona bakarra izango bazien bezala jokatuko dute. Bueno, Arkaitz eskuzak. Falta, Goiko Txabala beraz, kanporatua. 5 pilotari daude, kantxaren barruan. Dotorea tantua, Ekain Lizeara garena, eta Ugaitz Amundarain kanporatua geratzen da. 4 pilotari geratzen dira. Osondo, Eki Irribarria eta Unai Matak taldea osatuta zeuketen, eta Unaiek ezin zion pelotari eman. Beraz, Ekain Lizeaga eta Unax Landaren artean taldea osatzen dute. Eki Irribarriaren tantua. Ekain Lizeagak eta Unax Landak taldea osatzen zutenez, biek bizitza galdu dute. Edo? Ekain Lizeaga, orain Laurak bizitza bakarrarekin daude. Arkaitz eskuza, Unax Landa barkatu, kanporatua geratzen da. Eta 3 pilotari ditugu, kantxan. Agak motz. Gogoratu, 5-etik 3 atera barra dutela, eta 5 luze dela. Txaparen arabera Eki Irribarriak aterako du. Eta tanto bat jokuan. Hemengo irabazleak, bigarrenera 2 bizitzarekin pasako da, eta bigarrena geratzen dana bizitza bakarrarekin. Baina biak sailkatuta daudeia. Osondo, beraz, bigarren fasera Eki Irribarria eta Unai Mata, eta Eki Irribarria bizitzarekin pasatuko da, eta Unai Mata bizitza bakarrarekin. Eta orain, mesedez pasa betaldekoak berozera. Epaiak dauzka pelotak berotzeko. Minutu batzuk emango izkizueu berotzeko. Eta betalde honetan, hauek egongo dira jokatzen. Mikel Aranbarri, Beñata Pezetxea, Eneko Beloki, Antxona Pezetxea, Aingeru Duente, Amaia Aldai, Jonan Peñalber, Julen Alberdi, Unai Amiano eta Arkaitz Gabirondo. Eta Mirian Arraiza ere bai.
Gogoratu, Eki Irribarria eta Unai Mata ditugu bigarren faserako, eta hemen irabazten duten biak pasatuko dira bigarren fase horretara. Bigarren fase horretan, 4 pilotarik jokatu. Gogoratu, saria zein den, La Perla talasoterapiarako, zirkuitorako, bina gonbidapen eta baita ere La Perlako restauranterako bi bazkari.
Bueno, betaldeko barrenea egingo dugu orain. Gogoratu, lauterdiaren barruan jokatzen nahi die. Bostetik atera behar dute, 3 pasatu. Saken bosta falta da, eta jokuan lauterdia da falta. Orain, zozketa egingo dugu. Etorri mesedez. Lierrek aterako du zenbakia. Sakea zeinek egingo duen. 18 zenbakia, zeinek zeuken 18 zenbakia? Goratzen zate? Mikel Aranbarrik aterako du sakea. Danak bi bizitzarekin daude. Bueno, eneko belokik galdu du bizitza eta pulsera bidoi gorrira bota beharko du, eta bizitza bakarrarekin geratzen da. Mikel Aranbarrik sakea, gora, eta pulsera hori ere bota beharko du, bizitza bat gutxiago, eta sakea berriz ere egin beharko du. Beste sake bat. Bueno, Arkaitz Gabirondok galdu bizitza oraingo honetan. Sakea tantoa egin duenak atera behar du. Tantoa egin duenak, Unai Amianok. Jonan Peñalver, bizitza bat gutxiago. Eta Unai Amianok aterako du, tantua berak egin baitu. Aingeru de la Fuenteren tantua. Eta epaiarentzat lan zaiak. Orain talde bat sortu beharko du epaileak. Geli, momentu bat. Momentu bat, gelditu. Bizitza bat gutxiago, lauterditik atera duelako, Aingeru de la Fuentek bostetik atera beharren.
Oso bizi ari dira. Mikel Aranbarriren hutsa eta kanporatua geratzen da. Aingeru de la Fuentek atera du sakea. Arkaiz Gabirondo kanporatua geratzen da. Unai Amiano eta Beñata Pezetxea taldea osatuta zeuden, eta beraz Beñata Pezetxeak ezin zion jo pelotari, eta orain deseginda geratzen da talde hori. Unai Amiano sakera. Beñata Pezetxeak huts, eta beraz bizitza bat gutxiago pulsera entregatu beharko du. Alberrek huts, kanpora bota du pelota hori, beraz, kanporatua geratzen da. Mianok aterako du sakea, berak egin baitu tantua. Unai Amianok bizitza bat gutxia.
Amaia Aldaiek galdu du pelota hori, beraz bizitza bakarrarekin geratzen da bera ere bai. Oraindik badaude batzuk bi bizitzarekin, eta beste batzuk bizitza bakarrarekin. Eneko Arkaiz Gabirundoren hoi gainata bezetxearen tantoa. Berriz ere epailearentzat erabaki zaila. Talde bat osatuko dute pelotari batzuen artean.
gora, pelota hori Antxona Pezetxeak bota duena, eta bizitza bat gutxiago, eta Mirian Arraiza kanporatua geratzen da, taldea osatua zutelako. Ederra, Antxona Pezetxearen gantxoa, eta Amaia Aldai kanporatua geratzen da. 5 pilotari daude, kantxan, pultserarekin bakarra. Antxona Pezetxearen hutsa, eta beraz, kanporatua geratzen da. Aingeru de la Fuentek sakea egin du. 4 pilotari daude oraindik kantxan, eta batek du pultsera. Aingeru de la Fuenteren hutsa, eta beraz, kanporatua geratzen da Aingeru de la 3 pilotari pasatzen dira, gogoratu, 2 pilotari pasatuko dira, bigarren fasera. Unai Amianoren tantua, eta Julen Alberdik bizitza bat galdu du, bakarrarekin geratzen da. 3 pilotari, bakoitza bizitza bakarrarekin. Gogoratu, 2 bakarrik dauketela pasea bigarren faserako. Eta Beñata Pezetxea izan da kanporatua, beraz, bai Julen Alberdi eta bai Unai Amiano bigarren fasera sailkatu dira, baina oso importantea da orain zeinek irabazten duen. 2 bizitzarekin hasteko hurrengo fasea. Julen Alberdi izan da garailea. Eta orain, Eki Ribarria, Unai Mata, Unai Amiano eta Julen Alberdik jokatuko dute azken fasea.
No, una. Un cacharrito. Vamos a ver sorteo de quién. ¿De quién saca? Bueno, momentu batetik bestera hasiko da, azken fasea. Gogoratu, La Perla talasoterapiarako bi orduko zirkuitoa, bi pertsonentzat, eta La Perlan ere bazkaria bi pertsonentzat irabaziko du hemengo garaileak. Zozketa ingo dugu, aber zeinek atera. Eki Irribarria bat zenbakia izango da, Unai Amiano bi zenbakia, Julen Alberdi 3 zenbakia izango da, eta Unai Mata 4 zenbakia izango da. Etorri Liar mesedez, zenbaki bat atera. Bat zenbakia, Eki Irribarria. Eki Irribarria eta Julen Alberdik bina bizitza dituzte, Unai Mata eta Unai Amianok bakarra. Eki Irribarriak bizitza bat gutxiago. Eki Irribarriaren txapa, beraz, Eki Irribarria kanporatua geratzen da, 3 pilotari geratzen dira, eta pultsera bakarrak du Julen Alberdik.
Unai Matak gora bota du pilota hori, beraz, kanporatua geratzen da. Eta kantxan geratzen dira Unai Amiano eta Julen Alberdi. Unai Amianok bizitza bakarra du eta Julen Alberdik bi bizitza. Unai Amiano y Julen Alberdi están sobre la cancha. Julen Alberdi tiene 2 vidas y Unai Amiano tiene una sola vida. Julen Alberdi, txapelduna, barreneko txapelduna. Eta orain saria emango diogu. Saria emateko prestatuko dugu kantxa. Bueno, eta bi pilotarik hartu dute parte, barrene honetan eta garaile bakarra izan bar zuen eta Julen Alberdi izan da garailea. Como digo, han participado 22 pelotaris en este barrene. Y Julen Alberdi ha sido el campeón. Ahora le daremos su premio. Orain emango diogu bere saria. Bueno, beraz, saria emango diogu, Antiguako pilotazaleok elkarteko Angel Nietok emango dio saria, eta beraz, txalo bero batez, Julen Alberdi jasoko dugu, gogoratu La Perla talasoterapiako zirkuitoa 2 pertsonentzat, eta baita ere, La Perlako bazkari bat 2 pertsonentzat ere lortu dula. Recordar que ha recibido el premio de la talasoterapia La Perla y también una comida para 2 personas en La Perla. Bueno, besterik gabe, hau izan da aurkezpena, hemendik aurrera txapelketa. Txapelketa urrengo astean hasiko da, bakizuen bezala, abuztuaren 9an, astearteak eta asteazkenak, hemen, Antiguoko pilotalekuan, atxaldeko 7:00 aurrera, eta finalerdiak, 30 eta 31, 6:00 aurrera, beraz, hemen ikusiko zaituztegu ziur. Eta bestela nahi duenak, zuzenean eskainiko dugu Antiguako pilotazaleok YouTubeko katean. Recordar, a partir del 9 de agosto tendremos aquí el torneo de pelota del Antiguo y a partir de las 7 de la tarde y emitiremos también en el canal de Antiguako pilotazaleok en YouTube. Hasta el martes, asteartera arte.